ez dakit, nik betetzen ari dela nire aitak esaten zuena, ez? Esaten zuen, hori, beharko dela denbora guzti hau argitzeko eta segurazki, bueno, ikusten zuelako ez zegoela interesik argitzeko, ez? Eta, bueno, eta orain ikusten ari garena da, regimen hau, regimen politiko hau, dela pixka jarraipena, ez? Diktadurarena, ez? Eta, bueno, asmatu beharko ditugu moduak, Katalunian asmatzen ari direnean, nundik irten gaitezke, ez? Burruka armatua zegoelako, eta hasten gara politika egiten, ze esaten zuten politika egiteko, baina hasten gara eta ez dute nahiago dute jarraitzea burruka armatuarekin, ez? Orduan, bueno, hori, pixka bat gauzak ez direla aldatu, eta lehenengoz egin beharko zena, eta, bueno, zuek, eta eskerrik asko, zuek egiten ari zareten, baina egin beharko zen gehiago instituzioetatik, ez? Gehiago eta atara gauzak. Eta Miranda de Ebron, holako txarteltxo bat ipintzen nortzuk egiten zuten. Eta Labakoian, baita ere, eta zeintzuk enpresa aberaztu diren, eta gauza horiek atara behar direla, zauriak ez daude guztiz sendatuta, ez? Nik segurazki berbaingo nuke beste modu baten, ikusi izan banu nire aita jaso duela, edo nik jaso dugula horren reparazio bat, ez? Baina, bueno, zelan egongo da reparazio bat. Abizen berdina baldin badaude poterean, ez? Hori da azkenean, ez? Diktadura ez dago, porque no se lleva, baina dago regimen bat ez dagoela, askatasunik, nik askotan esaten dut eskolan, esaten ari gara, ume kritikoak izan behar dira, ume ez dakizai, baina ume kritikoa nun bizitzeko? Gizarte honetan bizitzeko? Kartzeletan, ez dakizan bat pertsona kritikoa daude. Orduan, bueno. Eta, bueno, igual ez naz oso originala izango, ze Puigdemontek gauza bera esan zuen orain bi egun Danimarkan. Baina egia da, Franco bea hil zala, baina frankismoa ez. Eta hori ikusten ari gara esate baterako komentatu ditudan bi kereia horrekin eta hainbat gauzekin. Esate baterako exhumazioak egiteko eta zenbat traba. Zenbat arazo, hemen esate baterako Euskal Herrian besteko erabaten bizi gara. Baina Ebrotik berakoa da, benetan, penagarria hainbat gauza. Osake, frankismo soziologikoak oraindik bizirik dira.